etorri Donostiako EASO Politeknikoko erdimailako instalazioa eta altzari hornikuntza ziklora. Zuraren mundua ezagutzea gustatuko litzaizuke? Mundu liluragarria da. Zuhaitz espezie ezberdinak eta zuraren propietateak ezagutuko dituzu, eta natura bizia lantzeko aukera izango duzu, altzariak egiteko, etxe bizitzetan egurrezko elementuak instalatzeko, edota egurrezko etxeak eraikitzeko. Ziklo honek, zura lantzeko behar dituzun eragiketa nagusiak ezagutzeko aukera emango dizu, eskuzko erramintarekin, elektroeramangarrirekin, zein makineria arruntarekin. Eraikuntza planoak marrazten ikasiko duzu eta programa informatikoen bidez, zure diseinuak sortzeko gai izango zara. 2 urteren buruan, ia langabeziarik ez duen sektore batean, zurezko zoruen, ateen, sukaldeko altzarien, armairu txertatuaren edo zurezko egituren muntatzaile profesional bihurtuko zara. Prestakuntza jasotzen jarraitu nahi baduzu, zuzenean arotzeriako eta altzarigintzako 2. mailan sartzeko eta 3 urtetan 2 heziketa ziklo lortzeko aukera duzu. Erdi mailako ziklotatik, zure lanbide kualifikazioa hobetzeko aukera duzu, gure ikastetxean bertan, diseinuko eta altzarigintzako goi mailako zikloa eginez. Eskuzko trebetasuna baduzu eta mundu naturala gustatzen bazaizu, zura da zure materiala. Tradizioa eta modernitatea uztartzen dituen mundu bat zain duzu, etorkizun handiko lanbide batean material noble, natural eta jasangarri batekin lan eginez.